ikerketa txiki bat egin dugu erredakzioan. Gu beti ikertzen eta egin dugu halako bilduma bat, estresatzen gaituzten momentu edo gauzena. Eta gauza horien artean lehenengoa irudietan ikusten dugun hondartza. Ze hondartzara bai, gu lasaitzera, bainua hartzera, eguzki hartzera joaten gara, baina gero joan eta jendez gainezka ikusten dugunean hondartza, eta gainera aurrak baloiarekin jolasten eta toalla hondarraz betetzen zaizunean eta ogitartekora ere hondarra sartzen zaizunean bat estresatu egiten da. Eta hondartza iruditzen zaigu estresatzeko leku bihurtzen dugula azkenerako. Beste bat, laizter etorriko direnak, ze hauek laizter etortzen dira beti, egu berriak. Ze egu berriak ere ospakizunerako momentua dira, ongi pasatzeko, familian, baina azkenean estresatu egiten gara. Hasteko, opariak eskatu eta erosi behar ditugulako, eta beti iristen da abenduaren 20 eta estresatuta gaude oraindik ez ditugulako. Ez opariak ez eskatu, ez da erosi ere, eta gero familiako bazkariak aizue. Ze hor, urte guztian ikusi nahi ez ditugun senitartekoak ikusten ditugu, batzuetan txampainari gehiegi eman, eta hor ateratzen dira, beste egoera batean esango ez genizkiokenak elkarri, momentu horietan ateratzen dira, eta erabat estresatzen gara. Ego berrion ondoren zer datorra izue, beherapenak, eta hemen ere estresa. Ze burrukan ibili beharra, ondoko birekin leggings batzuk erosteko oso estresantea da izue. Eta beste kontu moderno bat, ia mundu guztia daukana ere oso estresantea da. WhatsAppa izue, ze ongi komunikazioan hobetu dugu, edozein distantziatara, edozein momentutan komunikatu gaitezke, baina ikusten duzunean 150 mezu dauzkazula WhatsAppean, eta mezu horietako askok gainera erantzutea eskatzen dizutela, eta gainera asko txorakeria bat direla, bat estresatu egiten da izue.